Zaitxak txistularizia zan, karterua bai, txistularizia, eta bueno, pregoneru gisa zan, gero musiku bandan, polifacético, bai. Hacía de todo. Bai. Eta txistu joten eta noran ikusi eban, ba? Berton? Errezian, bekitxon, ba. Egon ziren beste... Zigurtzi zen joan, da horretik, editoria zan ordune, behar bideo, ez da zein zan, da... Aitzia da gana musiku, gero bandan bitxa zan, bandan bai, klarinetiaz, basi zen, gaztetan ikentzut, ez da dutu, klarinetiaz, gero bandan... Orduan lekitxon bande aspalditik egon da? Bandio zan, gerra horretik, bebaia, gero gerra denporan, esan, gauzien desaparezio zan, gero, atzera barriro hasi zan hori ametik etorte zan, bitxori zatik, Flandes, militarren banda famoso bat etorte zan. Bai. Han etorte zan, sargento bat, gero zuztu zuzerote, baina itxeri badaki. Don Francisco García, hori zen militar retiran. Da ezi etorre zan lekitxora San Antolinetan, da erretxe guztazia konta gero etorre zan, da gero gepo earizazik hasi genuen musikan, da bandan gero nepik hasi neban, txistu joten, bueno, txistu joten haitxak erakutzen da. Da gero bandan, bombardinua joten amintzan igurtietan.